Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur abuztuak 14 asteazkena ez dugu elkarrizketarik izango, baina saioaren bukaeran Urdazubiko burdinaren egunaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Beraz, goazen gaurko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1784ean, Gipuzkoako Errepublika Independientea eratzeko proposamena egin zuten Gipuzkoako Batzar Nagusiek. Urte batzuk geroago, 1889ean, Londresko portuetako zamaketariek greba handia hasi zuten. Egun berean, baina 1954ean, Irma Bandera partisanoa hil zuten frankista italiarrek. Eta bukatzeko 1982ean, Donostian istilu larriak izan ziren agintarien Lasaf desfilearen ostean. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, alde batetik musika aretoak kalean programaren eskutik, Airu taldeak kontzertua eskainiko du Iruñeko Zentral Aretoan. Beste alde batetik, Ezpeleta Jauregiko patioan, 7:30 8:30 txiki rock kontzertua egongo da musika familiartean arnasten. Gainera, Gortari Doktorearen plazan gaueko 10:00 zinema egongo da eta paperezko hegazkinak filma ikusgai egongo da. Larunbatean, Led Silhouette, Martxel Rodríguez eta Jon López gidatzen dute. Oraingoan, Los Perros dantza ikuskizuna taularatuko dute Bianako San Pedroko hondakinak aretoan, arratsaldeko 8:00. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Belatek urriaren 31 arte itxiko ditu tunelak, bikoizketa lanak direla eta. Segurtasun arrazoiengatik trafikoa portutik desbideratu behar izan da astelehenetik, hilak 19. Ibilgailu astuenak AP15 edo A15 ibiltzea gomendatzen da. Argazki nagusian, langile batek Zangotzako egoitzako gela bateko lurra lehortu du, ekaitzetako uraren erruz ezin erabili geratu dena. Titularrean, ekaitzek gogor astintzen dute Nafarroa eta 81 litro uzten dituzte ordu eta erdian. Zangotzan, merindade kaltetuenean, egoitzako sabaia erori zen. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroa da uztailean prezioen jaitsiera txikiena izan duen erkidegoa. Beste alde batetik, Iruñeko biztanleriaren batez besteko adina 55 urte da. Jarraian, Foru Gobernuak 14 milioi jarri ditu udalerrien eskura energia hobetzeko. Gainera, Nafarroa eta Donostiaren arteko gaitzespenak egon dira, HTaren eta Euskal Herria iren arteko loturagatik. Amaitzeko, Bankisk Londres gatibatzen du animalia formak dituzten 9 zorkuntzekin. Hori koloreko berrietan, batean, Aimar 4 urte gehiagorako berritu da. Bestean, Nafarroak udako 2. jaifesta bizi du. Diario de Navarraren titular nagusian, Belateko tunelak 2 hilabete eta erdiz ixtea erabaki du Nafarroako gobernuak. Abuztuaren 19tik urriaren 31 itxiko dira, bikoiztu egingo baitira. Argazki nagusian, ur-tronbak horrelako putzuak eragin zituen haiegin, eta ondorioz kontu handiz ibili behar izan zuten gidariek. Titularrean, ekaitzek susto bat baino gehiago ematen dute. Eskuineko berrian, Barne Ministerioak ez zuen aparteko ezer prestatu Puigdemont atxilotzeko. Goiko berrietan, batetik jaiak Nafarroa erdiaren jabe dira. Bestetik, DNAk Santiago apostoluaren aurkitzailearekin ematen du. Azkenik, osasunak Javierren tradizioa betetzen du. Gara egunkariaren titular nagusian, Hego Euskal Herriko gazteen 16% bakarrik bizi da emantzipatuta.
emantzipazioaren behatokiaren arabera, etxebizitza bat bakarrik alokotu ahal izateko, gazte batek soldataren 67,8 erabili beharko luke Nafarroan eta 80 baino gehiago Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Argazki nagusian Juan Luis Goenaga dugu. Titularrean Juan Luis Goenaga, mihisearen gaineko azken geruza. Juan Luis Goenagak kontatzen zuen kuadroak eskuetatik kendu behar zizkiotela, ezin zituela bukatutzat eman. Eskuineko berrian, Teheranek dio bere erantzuna su-eten batek soilik eragotzi dezakeela. Erdiko berrietan, batetik Pablo Gonzalezen kasuan, Poloniak auzia irekita dauka eta auzi iesean epaitu dezake. Bestetik, Belateko tunelak abuztuaren 19tik urriaren 31 itxiko dira. Artefaktua atalean, Pablo Cabeza eta Escorbutoko Los Demenciales Chicos Aceleraos. Duela 37 urte eginek Josu Espositori Eskorbutoren arimari egindako elkarrizketa sailkaezin eta ikoniko bat argitaratu zuen. Talde hori punk talde historikoa da, eta Pablo Cabezak etxeko beste mito batek analisi luze bat egiten dio elkarrizketa baten sarrera gisa. Santurtziko musikariak moztu gabet erantzuten dio elkarrizketa horri, ezin bestela izan. Berriaren argazki nagusian Juan Luis Goenaga dugu. Titularrean sormenari emana. Juan Luis Goenaga bere garaiko sortzaile nabarmenetakoa, 74 urterekin hilda, Madrilen. Beheko argazki nagusian Atenaseko egoeraren argazki bat dugu. Titularrean suteak Atenasen ateioka. Suak 10.000 hektarea erreditu Grezian, emakume bat hilda eta 50.000 lagun ebakuatu behar izan dituzte. Eskuineko berrietan, alde batetik, munduaren jabeak izeneko udako seriaren lehenengo atala dugu. Beste alde batetik, musikari bat lau kantatan izeneko udako seriaren bigarren atala dugu. Goiko berrian, Jose Manuel Odriozolaren hitzak ditugu. Asimilazioari begira, PSOEren estrategia Voxena baino eraginkorragoa da. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, haurrak dantzan jarriko ditu gaur txikirrok ikuskizunak Ezpeleta jauregian. Euskal Herriko rokaren errepasoa egiten du taldeak eta txikiak seneideei gogorarazi dien musikara hurbiltzeko emanaldia da. Musika, dantza eta ikus entzunekoak uztartzen ditu kontzertuak. Arratsaldeko 7 Ezpeleta jauregian, doako sarrerarekin. Eskuineko berrietan, Goikoan Osasunak 4 urteko kontratua eskaini dio Aimarri. Osasunako presidente Luis Zabalzak dio 4 urteko hitzarmena proposatu diotela Aimar Orozi, eta jasoko lukeen soldata taldeko jokalaririk garrantzitsuenen pare jarriko lukeela. Behekoan, Belateko tunelak itxita egon dira abuztuaren 19tik urriaren 31 bitartean, bikoizketa lanak direla eta. Itxera gidarientzat deserosoa izan daitekeen arren, pertsonen segurtasuna bermatzeko eta lanetan goraberak gertatzeko arriskua saihesteko beharrezko neurria da. Gaurko, biharko eta etziko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, ipar partean zaparradak botako ditu eta giroa freskoagoa izango da. Goizeko lehen orduetan, zaparradek hegoaldeko zenbait puntutan eragin dezakete, eta handiak izan daitezke iparraldeko zenbait lekutan, batez ere ekialdean. Baina egunak aurrera egin ahala, zaparradak ez dira hain mardulak izango, eta ipar partean bakarrik izango dute eragina. Oro har, hodei dexente agertuko dira, baina egunaren erdiko orduetan eta arratsaldearen hasieran ostarteak irekiko dira, batez ere Nafarroa erdialdean eta hegoaldean eta Araba hegoaldean. Ipar-mendebaldeko haizea bisi samar ibiliko da eta tenperaturak behera egingo du. Ostegunean, hegoaldean giroa eguzkitsua izango da eta ipar partean hodeiak izango dira nagusi. Nafarroa erdialdeko eta hegoaldeko eta Arabako zati handi batean eguzkia gailenduko da. Egunaren hasieran lainoa eta hodei batzuk agertu ostean.
Ipar partean giroa goibelagoa izango da, batez ere Gipuzkoan, Nafarroako iparraldean eta Ipar Euskal Herrian. Eta han-hemenka euri apur bat egin dezake. Mendebaldean, aldiz, ostarteak zabalduko dira. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak koska bat igoko dira. Ostiralean, giroa eguzkitsua izango da leku gehienetan. Ipar ekialdean hodeiak agertuko dira. Goizean goiz, barnealdeko bailaretan lainoa sor daiteke eta Gipuzkoako, Nafarroako, iparraldeko eta Ipar Euskal Herriko zenbait lekuetan berriro ere hodeiak ikusiko ditugu, baina gainerako lekuetan eguzkia izango da protagonista. Iparraldeko haizea ibiliko da, temperatura igo egingo da eta udako ohiko balioetara hurbilduko da. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Zubi oso ona pasa, agur!
esker, kantari eta titulari. Bueno, hemen gaude berriz urtero bezala. Gure gidaria, zer moduz? Ongi? Gidaia ondo? Bai. Ongi da, pasatu da ongi. Señor notario, usted siempre en forma con el bolígrafo en mano, ¿eh? Bueno. Egunon. Zer moduz? Eleante. Ikusten zaitu da, izazoian. Bueno, lagun pretziatuak, ongi etorriak berriro ere, Urrazubiko Salvatore monastegirat, zuen etorrera zorioneko eguna da guretzat, beharrezko baitu, zuek ekartzen duzen mineral hori. Amigos, hermanos de Pobeña, bienvenidos un año más a este monasterio de Urdazubi, que como bien sabéis, os acogemos con los brazos abiertos. Una vez después del trato ya veremos, pero hasta entonces, todo correcto. Bueno, eta zer moduz? Ongi, urtero bezala. Ja, nik errez azteko prest, nola? Ez hori no. Beti bizket, okizu, bigarri ez da duten, iztaiaten. Ongi ikasi ezazu bai. Omaita maestru honak izan duzu, aintzinean ere. Bueno, ikasi, beti ikasten da zerbait, Beti ikasten da, bai. Eta, bueno, guk ere ikasten, beti ikasten, Batzuk alde batetik eta bertzetik. Bai, azkenean inbertzera, harreman bat hartu behar duzu, bide bat eta bideo egin aitzinet, beti aitzinet. Otoitzak eta gelitu ginen pasaden urtean bezala egin duzu beti? Berdin, gaina gauz betzuk hobetu dugu. Hobetu? Bai, haunitz. Gu berriz kontraka, ez du ikusi hor... Handik unetzera patzen, galtzen da. Ere muguzia da, baina orain ja batu dugu, ja beren elizein dugu, elize txipibet, ermite txipibet egin dugu, arrobia inonduan. Eta itzetan, errezatzen. Apesa bat dugu. Eta mandatu txagolan motel arduak ere bai. Ez, ostatue, jaztea herri egaten. Ez, zetazkao, dirue batu alduzu, herri ostatue eramaten duena, horren zingin arrobi barnean ostatue tedeki. Gehatzete ja, lantokitik eratratzen ostatu da, hanberan edaten duzu? Hanberan, edan barduena kandu. Ez da kexatzen, ja, dirue kanpora gatema da, dirue behar du, han bertan iten dugu, eta... Bueno, ni naiz agon konforme horrekin eta urten inberduko gauz aldaketa txiki batzuk inbarritu. Gero erran entzaitut. Hori ikusi barduko lehendabiziko agaria ze etorri denoa. Ikusti bezala, urtero bezala, kartzen dugu tona berak. Paketa bera. Untan ez da, eri, arruda beti igual da. Bai. Untan ez da diferentzi. Bueno, pues, beti bezala bakizu hemen ditugu gure adituak eta horiek erranen dute. Aberia zer gertzen den. Vamos a probar, a ver qué se ve por ahí. Sobre todo debajo, que es donde... Sí, está la trampa. Se agotó pronto. Aurten gainera arrobien ja barna sartu gara eta kalitate obiokoa da gainera. Burdin gehiago kostatzen zaila, Alta etzete gorki beltzatzen ere zuen. Ez, kao, nien ez barnean. Zutotza kanpoan. Ni beste kategorian nago. Zu manatzen dituzu. Ni naiz apesa eta langilein tartekoa. Ara, negoziador. ¿Cómo se ve el material? Sí, hay un poco de todo, ¿no? Como de costumbre. Notario,
los papeles guardados todavía, que no hemos llegado al acuerdo. Bien. Bueno, biztartean ikusten nahi diren bezala, gu gainera solastuz pixka bat nola iten dugun aurtengo afera. Eta bada gauz bat, bueno, otoitzak iten duze eta hori, baina azkenean bai ze pentsatu dugu, otoitzak inen ditugu guk. Hortan moldatzen gara horrekin. Eta zuendako badut bertze lan batzu. Solastuko gara, baita, demiziko enberriko pixka prezioa, ez dakit? Moldatzen gare, bai, moldatzen gare. Bueno, nik hola, asteko errein nuen 13 zilarrezko, bueno, urrezko monedak. Eta asteko ez da gaizki ez? Ez da gaizki. Amairukin batzen dugu, ene lana eta langileen lana, hori batzen da, amairukin. Azkenean hori da dena ez? Lana. Baina hori bada harreman txipi bet, hori hartu ez dugune baloratu, eta urte unten kusi dugu, jendien maten dizu urtero gauz bet. Elizek harri dugu gure etxeran, mandiugu hori, ja baute, ostatpe batu dugu etxean, baute aukera gehiago, diru guti hogein aukera gehiago, baina bakizu azken golara unten ez garen ugartu gauz batez, nesken lana. Nesken lana ez dugu, egun gino kusi lan bat, behar den lan bat bezala. Eta ze hartu gara, neskak hasi direk usten beren lana balio bat dela. Eta hori ikusten dugune da hori, hori hartio neskatxak ziren langileak, baina zin dire, ezkondu dire. Eta umeak. Eta familie badaia ondituz. Eta hori hartio, neskak egiten zuten lana, o Andre egiten duten lana, etzaile bat. Hoi ere egiten alda, bertzalde batetik ere egiten alda, ez dakit, alde batetik endu bertzetik eman. Zuek ere gaten bali mazeten, nola gehibiltzen zete tabernaz, eta oire pixkat moztu ezkero horre gaten diru, gero gelitzen da familia, eta aurrak azteko, eta hoi ere egiten alda alde horretan. Ez da guk ordaintzen dugun diru, bai, baina gero zuek behar duzte hori... Hortaz, gu ekilibretu pixket, eta hori hartu garena da, Andre bat konten balime da, senarra konten da, eta senarra konten balime da, lana egiten du. Beraz, zer nahi duzu erraun horrekin? Horai, aki dezagun. 13 ongi egointzen, baina hori, materiala gehiago garri dugu, kalitateare hobe da, eta langilea sartu dira behiti hau, material hobioko atraute, eta bizie goiti badaie. Galen urtean, 13 eginpen, ez ikusten malau, nago seguro, behitetu behar duke, baina, bueno. Eta konseitu dugu hori nahi dugu hobetu gauzek. Kusi dugu, bazazileik ahotzen gena, bazazileik ferretirire, gauzek garestiago dide. Egan nahi dutena da, materiala badu kosto bat, lan egitea badu kosto bat, eta ero salziak. Zuapez estudion ibili izin zade. Ni monagila zinditzen, baina... Uste behitut gure alderatere baduzula pixka. Bueno, bertze proposamen bat, eta ja, beroare du, eta jendearek esatzen hasiko, eta ibarruko bertze gauzet. Gu bat ditugu bertze behar batzuk bai. Otoitzak, errantzai duten bezala, inen ditugu guk. Zu gure adiko hemen, jasa hartzen aizizki gure, denak erai gara. Eta, orain baditugu bertze behar batzuk. Hemen, monastegian baditu lurra unitz, hemen herrian, baditugu komentuko sagardia, sagarrak biltzen ditugu. Eta hoi, gero bastarrak garbitzen ditugu gai arazoak. Bastarrak garbitzen. Otoitzen nien dugu guk, otoitzeiteko gu askiga. Baina bastarrak garbitzeko behar ditugu jendea hola pixkat gazteukoak eta. Orduan, bi hitzez, bastarrak garbitu, sasien moztu eta gainerakoak. Eta baditugu lana unitz hortan, orduan, otoitza gure esku, eta eskulana zuek egiteko, 5 langilekin moldatuko ginen ongi, hasteko. Eta ordan erten zaitut, 14 moneda eta lan horiek urtean zehar egiteko, bastarra garbitu. Batez ere guai udan, gero negu alderat ez duzu olako lanik izin. Neguen ez da sosikatzen, ez da problemi. Ez, baina udan izindan onjo.
baditugu bazterra honez garbitzeko. Moneda batekin 5 langile ude guzi lanean iten alda. Otorduak eta hoi gure kontu, Badakizu... Bakizu non iteuten lana, handeute jan. Badakizu hemen janarien alde deztara duzizin, eta ardo goxoa, batez ere kontutan hartu ez tabernako ardo hietei ez, ubertza ardo mota bat ibiltzen dugu. Izin ziren 5 lagun, izin zuten bentaja txipi hori, batek izin ziren, jana goxokoa izin zuten, edari goxokoa, baina oinoztu arregatu Andreoien aferare. Andreoien afera diru hortan zuen behar duzen moldatu, zuen familien kontu ez gara... Ez gara bat gehiago beharko nuke alderdi moldatzeko. Gizonik entzen dugu pixket, Andrei ematen dugu... Bat gehiago zer? Moneda bat gehiago izin zen, hoi moldatzeko, bortzoiek hemen enegutziko ginten, hoiendako izin zen gehitu duzun bakar hoi, eta bertze bat izin zen ekiparatzeko neska eta gizonen eta lan gure arrobiko lana, esku zabala izan ere. 15 moneda, eta ez 5 langile, 7 langile. 7 langile, denamen otorduak gure kontu, horrek ere badu balio bat. Guk ere egin behar dugu bakizu, ez da erresa. Eta orain gazte bat obertzea hasi zaiko etortzen, baina ja lanuntan ere ez du nire sartu nahi. Egin dugu gozu, bai. 15 moneda, utziko atzu 7, langile. eta ekilibretzeko hemengoak gelditzeko dena txantxagoxoa izin dute. Baina gu bagazit ez dugu txantxagoxoek. Gero astuko dugu otordu bat. Batiko zinten bi kupela txantxagoxo guretako? Bai. Ardoin aldetik ez dugu, eta sagardore bai badugu, baditugu... Sagarra eta baditugu, eta... Txantxagoxoek ez dugu, hoi ongi zintzen. Hoi gure esku, ardoin afera ez da. Baina 7 langile horiek bazterra garbitzeko behar ditut. Bale, horrein batu behintzen nik 7 langile. Eta nik eman 15 moneda. 15 moneda eta bi kupela txantxagoxo. Bai, ardo goxo izan eta. Otoitza gure kontu. Hoi moldatuko gara gu otoitza. Bale. Egina? Bai. Tratua? Bai. Poste naiz. Hor dugu tratua egina. Bueno, orain sinatu beharko dugu. Pensatzen dut. Hemen. Señor notario. Ah, no ha pintado. No, pues estaba bien, sin que no hubiera pintado. Ha sido un placer, notario. Un placer un año más. Bueno, mil esker etortzeagatik. Eta datorren urtean berriz, saiatuko gara, alde batetik bertzerat, Gu beti torko gara. Orain hartuko, dirua behar duz ez? Bai, diru gabez gara jeuz. Gero txantxagoxoa. Bai, txantxagoxoa izanen da. Muy bien, muchas gracias. Buena idea. Eka. Diru, 14, eta 15. Perfecto. Sí, ¿no? Bien, ¿no? Hostia. Notario, que el notario también cobra, que tenía que entrar ahí, pero bueno. Bueno, mila esker, etortzeagatik. Orain saskiak sartuko ditugu, saskiak. Zergatik bertzenaz igual zuen berriz bueltan gaindu zen. Guz, idiek eta karroak amartugu bueltan. Barnean da ona, pues ez zaiko kantugun bezala. Hoxe, eta datorren urte arte, 7 langile bidali lehen bailen, Bai, hemen torri behitire langileak launtzeran eri, gelditiko dire. Gero espliketiko dugu zelan inbiauten, nordik noaino, eta... Lehen bailen azteko. Hoxe. Ederki. Sarsi heldu deko este, iruzki eta hurie ez rozen nahi. Hori da. Badu paketa, Bai. Bueno, eta deneri mil esker etortzeagatik, eta datorren urtean berriz hemen elkartuko gara. Mil esker eta ikusi arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.